Bueno, gaur, gaurko egunari hasiera emateko, ba, Andoni Olariagari deituko diogu, Maira. Bueno, Andoni Olariaga, berriztarra. Filosofian lizentziaduna eta gaur egun tesia egiten baino bukatzen, ez da Andoni? Bukatzen, ja, bi urte bukatzen. Tesia bukatzen ari da erlatibismoaren inguruan. Amerikar pragmatismoaren tradiziotik abiatuta, baina eta atzerako joan da ere bai, ez da? Ea, ba, animo, laster bukatzen dugu. UEU-ko filosofia sailean ere arduradun izandakoa da. Gaur egun Jakineko kontseilu editorialeko kidea ere bai. Lapiko kritikoa eta atari horretatik sustatutako Hausnart aldizkariaren arduradun edo editoretako bat izandako ere bai. Eta, bueno, hainbat argitalpen ere baditu. Hoien artean, segur asko, testu inguru honetan azpimarragarriena, ba, duela gutxi, bueno, iaz, ez da? Ateratako independentzia helburu... Iaz, ba, bai. Bai, helburu kolektiboa. Lau egileren artean egindakoa, Imanol Galfarsoro, Jule Goikoetxea, Unai Apaolaza eta Andoni Berak. Zorionez, ba, liburu honetako laukideak, ba, ikastaro honetan entzun ditugu. Hauze, aurrera bat, Andoni. Oso ondo, a ber, lehenengo mikrofono jarri. Entzuten da? Hemendik entzuten da? Bueno, igual, herrian jarriko nahi sobeto. Bueno, itzaldian izenburua ikasu asko ez egin. Bueno, pixkat gai horrek bai, esan ziatenan, bueno, aukeratu izenburu bat, ez bai, ba, bertzaletasuna, ba, hoi da jardunaldi hauen subjektua, baina, bueno, askapen mugimendua hitz egingo dut, batez ere, eta pixkat aterako naiz agian, egon naiz streaming ez jarraitzen azken egunotako itzaldiak, eta pixka bat aterako naiz agian gai orokorretik, baina nik uste dut beharrezkoa dela gaurko itzaldirako, eta bueno, egingo dut laburpentxo bat bain zein den bost puntutan bost puntu izango ditu nire itzaldiak. Batez ere abagunea plantatuko ditu galdera asko, nik asko erantzunak ez dauzkat, batez ere gaur egun gauden krisian egia da, nik kezka asko dauzkat, eta atzo entzuten dituen Gabilondo eta Galfarsoro eta Apodaka, eta orain dik kezka gehiago sortze zaizkit, ez, gai askoren inguruan. Bueno, bost atal dauzkan iritzaldiak, eta lehenengoan, ez dakit irakurri duzuen Azurmendiren azken eguna Gandiagarekin liburua, txegingo dut pixka bat zentzuari buruz. Nire hipotesia da, eta uste dut garrantzitsua dela kontuan hartzea, orain dik, badugula mentalitatea aro modernoan, ilustrazioan sortu zen mentalitate bat arrastratzen dugula gaur ere. Uste dut hori dela Azurmendiren lanetako tesi bat, ez duguna behar besteko kontuan hartzen. Eta hain zuzen da guk historia liburutan edo filosofia liburutan beti irakurtzen dugu ilustrazioa izan dela fedearen eta arrazoiaren arteko apurketa, ez? Eta hortik aurrerakoa zientziaren eta arrazionaltasunaren garaiak dirala. Azurmendik eta beste batzuk ere hori gezurtatu egiten dute, entesia da, aro modernoaren aurretik jainkoak zituen propietateak, gero
beste obiektu batzutara aldatu zela, banaziora, zientziara berara, arrazoimenera, orduan horiek absolutu formak bilakatu zirela. Nire ustez hau importantea da, abertzaletasunari buruz eta estrategia independentistari buruz itegin nahi badugu, hasi behar gara hausnarketa honetatik. Eta hor galdera bat planteatuko dut, ez? Galderak ez du erantzuna bilatzen, baizik eta gogo, eta da, abertzaleak zergaitik gara. Hausnarketa konstiente eta razional baten ondorioz, edo abertzaletasuna erabaki bada, bizipen multzo bat, irrazionala. Kako txartean, atzo, politikaren momentua, gustatu ditzen, Gabilondoke irrazionala dela esan zuenen, hori lotuko dut azken puntuarekin. Bueno, izango da lehenengo puntua, zentzuari buruz. Eta nire tesia izango da, atzko hitz egiten da postnazionalismoaz, baina nik uste dut oraindik nazioak pisu handia daukala, balio unibertsalak aplikatzeko nazioa da kontuan hartzen den lehenengo lekua, edo atzo Julek ondo esaten zuen, konstituzio guztiak nazioa dute oinarria, nazio bat, aio, pentsatzen dute nazio bakarra direla, nazio bat baino gehiago izan arren. Hori lehenengo zatia izango da, bigarrenan zentzuak edo balioak, balio eta zitzein dezakegu, prekontzienteak direla, ez, defendatuko dut. Eta horra salduko dut pixka bat, ba, marko kognitibon ideia, edo Lakoff ez dakit entzun duzuen, espentsatu, ez dakit nola den itzulpena, espentsatu elefante batean. Ideiak, dauzkagun ideiak, duke eztabaida edo eztabaida politikoa razionaltzat jotzen dugu, baina eztabaida razionalen atzean dauden ideiak eta balioak izaten dira, borrokan egoten diranak, irrazionalak, ez zentzu negatiboan. Orduan bi ataloiek lotuko ditut aspektu horretan eta kritikatuko dut daukagun joera razionalista, gizakia ulertzen dugu agente razional bezala, eta horrek gero abertzaletasunaren proposamenetan islada dauka, eta ez bakarrik gizakia, realitatea ere kontsideratzen dugu bakar bezala, eta gero errealitate horrekiko kontzientzia graduak, ez, bere izten ditugu. Hau da, orain hauteskundeetan egon den emaitzari begira asko esaten den gauza bada langileak, egon den krisiarekin, egon den lapurretarekin nola bozkatu duen eskuma, ez? Kritikatuko dut horrek atzean eskutatzen duen razionalismoa. Geroago azalduko dut, bestelaia itzalia botako dut. Laugarren puntuan, hori esan ostean, bakite filosofoek beti galderak botatzen ditugu eta izten dugu dena koloka, baina, bueno, ni saiatuko naiz ere, egiten irakurketa bat, ni pentsatzen dudan zein den gure abagune ero momentu politikoa, ze ziklotan bizi garen, eta abertzaletasunak beraz ziklo hori ondo irakurri behar du, estrategia bat garatzeko, eta bukatzeko beraz, ba, bueno, nik emango ditut, pentsatzen dudan abertzaletasunak estrategia efikaz bat garatzeko, zeintzuk izan behar diren kontuan hartu behar dituen aldagaiak. Efikazia askotan aipatzen da, baina ez da aipatzen, efikaza mundu guztia pentsatzen du bere teoria dela efikaza, hori asko entzun dut ere kurtso honetan efikazia, baina gero ez da esaten gizarte honetan efikazia, zerbait efikaza edo proiektu politiko bat efikaza izateko ze aldagai kontuan hartu behar dituen gizarteari begira eta hori da galdera. Efikaza, noski bakoitza pentsatzen du berea dela efikazena, ez da? Orduan, bueno, hasiko naiz. Bizkat, ia, laur denetan hasi gara, ez da? 50 minutu, bakoitzari 10 minutu, ia. Azurmendi plantatzen zuen ere, ez? Aspaldiko liburu baten, ez dakit, demokratak eta violentoak, ez dago eta puntota. Zer garen lehenengo abertzaleak, ala demokratak, bueno, berak azkeneko liburuan lantzen du gizakiaren bi pulsio, ez? Eta lotzen ditu pulsio berekoia kapitalismoarekin eta kooperatiboa sozialismoarekin, bueno. Azken finean da, gizakia zer da, razionala ala irrazionala. Azken eguna Gandiagarekin liburua irakurtzen balin bada, lehen zan dudan bezala, kritika nagusia da, iraultza frantsesaren paradigmatik, mentalitatetik eraten dugula oraindik. Hau da, pentsatzen dugu, edo historia liburu, edo pentsara hegemonikoa da, filosofia garaikidea modernitatetik ona izan dela arrazoiaren garaipena.
Eta egin dela banaketa bat erlijio alde batean, ateismoa bestean edo arrazoia. Eta fedearen ero esparru hori, erlijioa, mitoena, pues, neurosi kolektibo edo gezur bezala, ez, planteatu da. Eta argi dago, bueno, ni ez nago bat ere ados, batez ere orain hitz egingo dudan, zentzua guk gure bizitzari, pixka banala izan daiteke, baina ematen diogun zentzua guk jartzen dugu, eta beraz irrazionala da, mitoa bezala funtzionatzen du, erabaki baten gainean dago altxatuta. Orduan bereizketa hori baino, eta bereizketa hori, bueno, gaur egun ateismoaren pentsalariak, esan Fred, Dawkins, eta bueno, egurra ematen dute, irakurketa hori egiten dute, eta azurmendiren tesia da, funtsean, jainkoak zituen propietateak desplazatu egin dirala. Hau da, ez dago la sekularizazio bat. Eta jainkoak zituen propietateak, hau da, ba, ongiaren eta gaizkiaren kriterio absoluto bezala, funtzionatzen zuen horrek, ba, aro modernos geroztik beste ideia batzuk bete dutela leku hori. Beste ideia batzuek, arrazoiak, nazioak, defendatuko dut nik hemen, nazioa dela gaur egun zer dagoen ongi, zer dagoen gaizki gizarki izatea nola antolatu behar den, balio unibertsalak non aplikatu behar diren, definitzeko balio duen kriterio nagusia. Orduan, bueno, beste marxismoak ere bete zuen, ez? Teologiaren papel hori bete zuen. Orduan, ilustrazioak egin zuena izan zen, fede kristaua sekularizatu, baina objektu aldatu. Eta gero, mendebaldeko hainbat sistema filosofiko saiatu ziren utxune hori betetzen, edo jendeak hartu zituen utxune hori betetzeko tresna gisa. Eta hori da Nietzscheren kritika, gero oraindik esaten duenean 20. mende bukaeran oraindik ez dela apurtu sinesmen absolutuekin edo kristautasunarekin. Orduan, bueno, mitologia horiek sortzen direnak aro modernoaz geroztik funtzionatzen dute erlijio bezala, hau da, guztiek daukate gizakiari eta munduari buruzko egia bat kontatzeko. Kasu honetan marxismoa erabiliko dut, ez da gaur egungoa, bere garaian nola funtzionatu duen esatean egin naiz. Hori dauka lehen propietatea da hori, badauka gizakiaren eta munduari buruzko strukturaren egia bat kontatzen du. Kontatzen du historiaren hasiera eta bukaera bat, hau da teologia batek dauzkan propietatea dauzka. Badago pekatu originala dela klaseen sorrera eta bukaera, pues klaseen deusespena eta pekatu originala erlijioan sagar debekatua jatea eta ondoren, ba, zerua edo eta claro, gero badaude bakoitza dauzka historia hori esplikatzen duten liburuak, Kapitala, Biblia. Orduan mitologia apurtzen dutenak dira herejeak, ez? Eta mitologiaren, bueno, gaur egun ikuste oraindik irauten du, eztabaida askotan horrela hartzen da, mitologiaren defendatzaileak beti apelatzen dute hizkuntza originalera, ez? Eta hori gero lotuko dut pixka bat ezkera bertzalean edo askapen mugimendoan nire ustez gaur egun gertatzen ari den fenomeno bati. Honekin bukatzeko, Steinerrek oso irakurri egingo dut, oso ondo azaltzen du hau eta esaten du, las mitologías fundamentales elaboradas en Occidente desde comienzos del siglo XIX no solo son intentos de llenar el vacío dejado por la decadencia de la teología cristiana y el dogma cristiano, son una especie de teología sustituta, son sistemas de creencia y razonamiento que pueden ser ferozmente antirreligiosos, que pueden postular un mundo sin Dios y negar la otra vida, pero cuya estructura, aspiraciones y pretensiones respecto del creyente son profundamente religiosas en su estrategia y en sus efectos. Orduan, hoxe, azken eguna Gandiagan liburuan, zentzu horretaz hitz egiten da, zentzu hori nola betetzen den, eta Jose Azurmendik bi zentzu mota beristen ditu. Bata da, zentzu epistemologikoa edo ideologikoa nahi badugu deitzea, eta izango litzateke zentzu emozional, estetiko, moral, politiko enolako elkar formulazio bat, eta hori da bizitzari ematen diogun zentzua
nola eta bizitzari ematen digun zentzu horrek gero justifikatzen du ba, gure balioak, gure munduaren ikuskera, baina zentzu horrek ezin du bere burua justifikatu. Hori da, zentzu bat, beste zentzua da emozionala, ez? Ba, fenomeno baten aurrean sentitzen dugun sentsazio primario bat ezin duguna azaldu, ez daukana arrazoirik, eta nik uste abertzaletasunean, oro har, mundu guztia da abertzalea, modu batera ero bestela, abertzaletasuna ulertzen baldin badugu komunitate bezala, edo familia handi bezala, de abertzaletasun guztiek bi propietate hauek dauzkate. Atzo esaten zuen uste dut, ez? Josun Aristondok berarentzat aberria zela bizi modu bat, eta alako, bueno, hortik doa. Bueno, pasatuko dut. Nire ustez gaur egun, zentzu hori, hogei garren eta hogei eta bat garren mendean, balio, oza, zentzu hori balioz betetzen duen, ero zentzu, gizakiari zentzua ematen dion lehenengo edo garrantzitsuetako bat nazioa da. Zakita aipatu den egun hauetan nazionalismo banala, Michael Billick soziologoak identifikatu zuen, bera kritikatu zuen soziologiak azken mendeetan nazionalismoa holan mespretsatu egiten duela fenomeno politiko bezala, niri ere zait interesatzen politikarako, nago azterketa filosofikoa egiten, eta nik bat egiten dut hor Billickekin, eta da nazioa, ez da hildako fenomenoa, baizik eta munduaren ordena zatitzeko irizpidea, irizpide nagusia da. Julek esan zuenan lehen esan dudana, konstituzio guztiek nazioen gainean idazten dira, herri guztiek daukate ejertzitoa eta ejertzitoa daukaten einean kontuan hartzen dute, oza, bizitzaren gainetik hartzen dute ja zerbait garrantzitsukoagoa, eta da haien nazioa, haien nazioaren batasuna, haien nazioaren aitortza, azken mendeetan nazioaren izenan egin dira gerrak, nazioaren batasunaren izenean, nazioak askatzeko horren izenean, autodefentsaren izenean, Obamak ematen zuen, Nobel sarian ematen zuen hitzaldian defendatzen zuen hain justu bakearen Nobel sarian nazioa defendatzeko kasu batzuetan justifikatua dagoela gerra. Orduan, balio unibertsalak gizaskubideak duintasuna aplikatzen dira eta ebakitzen dira nazioaren kriterioaren arabera. Hori, lehen aipatu den, independentzia helburu liburuan lantzen dut, ez dut gehiago hemen naiz luzatuko. Orduan, bueno, tesia pixka da, bai, hori, momentu postnazionalista eta batean esaten dela bizitzen garela, nik uste dut, oraindik kriterio hegemoniko bezala nazioak operatzen duela. Bigarren puntua nahi dut ekarri adibide bat, hau pixka bat lurrera ekartzeko, Lakoffen, lehen aipatu duan, ez pentsatu elefante batean, Lakoffek aztertu zituen Amerikako bi tradizio politiko nagusiak, berak kontserbadoreak eta progresistak, progresisten artean banatzen du bi korronte nagusiak, eta konturatu zen funtsean bi korronteek atzean familia erabiltzen zutela nazioaren metafora bezala. Padres fundadores, daukate eta gerrara bidaltzen dituzte nazioaren semeak, ez? Hau da, konektatzen dute familia nazioarekin, eta hain zuzen erro horietan aurkitzen da progresismoaren eta kontserbadoren arteko mundu ikuskera den desberdintasuna. Hau da, bi bakoitza dauka bere nazio eredua, bere familia eredua, bakoitza bere nazio eredua, eta horrekin batera familia eredu bat konektatuta. Hau labur esango dut, bat-ematek agian izango du liburua irakurrita, baina uste dut garrantzitsua dela gure erakartzeko. Kontserbadoren familia eredua da aita, kasu honetan, aita eta ez gurasoak, aita estriktoa, ez? Lakoffek lotu egingo du familiaren eredu bakoitza politika konkretu bakoitzei eta mundua ikusteko era desberdinei. Ordan, familiaren eredu honetan, gero aztertuko beharko litzateke Euskal Herrian honek traslazioa daukan, eta nik uste dut zerbait badaukala, familiaren eredu honetan kontserbadorean mundua da leku arriskutsua, kompetitiboa da, daude garaileak eta galtzaileak, eta aita da
umea gaiztoa jaiotzen da, eta aita da, aita estriktua, da familia babesteko, eta bera da autoritate morala, ongia eta gaizkia ba, semeari irakasteko zer den, ez? Baina, arrakasta nahi bada bizitzan, izan behar da disiplinatua, obeditua, eta hori, moralitate ertxi horri jarrituzkero, ba, prosperoa izan zaitezke, exitoa izan dezakezu, eta noski norberaren interesa bilatu behar da, norberaren interesa guztion interesaren alde egiten duelako. Hemen Lakoffek lotzen du aita estriktuaren eta merkatu liberaren kapitalismoaren artean dagoen lotura, ez? Orduan, Lakoffek ondorioztatzen duena da, familia eredu edo nazio, familia kasu honetan, eredu hau daukanak, ondorioztatuko du, eskusa baladenak eta ez duenak bere interesa bilatzen sistema estropeatu egiten duela. Ez hori bakarri, baizik eta exitoa izateko norberak mundu kompetitibo honetan bilatu behar baldu bere ongia, besteen gainetik bere exitoa, horrei premiatu behar zai, hau da hori da morala dena, eta beraz merezi egin behar duzu hori. Orduan, Lakoffek hortik ateratzen du, esaterako, familia eredu hori daukan herritarrak logikoa ikusiko duela programa sozialei laguntzak ez ematea. Programa sozialek ez dutelako premiatzen norbaitek, edo hori haien ikuspegitik, norbaitek bere ba, meritoengatik jasotzea zerbait, ez? Beste familia iruditeria da progresisten familia eredua, eta hau da protektorea. Generoz neutrala da printzipioz, eta honen iruditerian da, ba, semea labakona jaiotzen dira, eta eziketaren bidez hobeak izan daitezke, ez? Empatia, responsabilidadea, eziketa, semearekiko, honek implikazio politikoa dauzka, ez? Noski, balorea da, ba, semea zoriontsu izatea, errealizatu daiten, eta hori komunitatean, bakarrik denez posible, ba, komunitatea bera babestu behar da, komunitatean eraikuntza sanoa bilatu egin behar da, komunitatea kooperazioan eraikitzea nahiko duzu, orduan bakoitzak, esaten ari izena da, bakoitzak badauzka bere balioak, zentzua lehen hitz egiten duen zentzu horretaz, hau dira sakoneko balioak. Eta sakoneko balio hauetatik eratortzen dira gero ba, mundu ikuskerak, ikuskera politikoak. Eta orduan hemen nik uste lan bat balegokera Euskal Herrian marko hauek edo familia ikuspegi hauek, gu oso kristauak izan gara, ia zenbaterainoko adibidez alderdi hegemonikoa edo nagusia dena gaur egun Euskal Herrian, zenbaterainoko konektatzen duen historian, zehar familia eredu jakin batekin bat izan duen ideologia horrekin, ez? Orduan, bueno, familiaren kontzeptu hau nik ere erabiltzen dut pasatzen ari naiz azkar, baina ez dut denbora izango eta nahi dut sartu abertzaletasunaren magita ez dela oso atraktiboa. Diskurtsoa rasista adibidez Gasteizen, eta honekin pasatuko naiz gero urrengo puntora. Behiratuko bagenu atzean dagoen balio edo familiaren balioa edo Euskal Herrian familiaren tradizioak dauken balioa, ez lehenengo familia babestu, ondoren besteak, izan daiteke hori balioetako bat, ondoren diskurtso politikoa etortzen denean, arrasista, xenofoa, hain errez sustraitzeko. Azken finean, geroago ere esango dut, eskerrak ez duenean fokua jartzen atzean dauden baliotan, diskutatzen duena da superfizian dagoen diskurtsoa. Eta superfizian dagoen diskurtsoa da lehenengo gureak babestu behar dira. Hori horren kontra egiten duen edo egiten dugun diskurtsoak, ez dugu zalantzan jartzen atzean dauzkan balioak. Eta dauzkan balioak da, daukan familia eredua da gure eta bestearen artean egiten den bereizketa, ez? Eta horretan sartzen den, ba, gure horretan sartzen den gu hori nor den eta beste hori nor den. Guk ez dugu zalantzan jartzen, esaten, bueno, besteari ere lagundu behar zaio, baina atzean dagoen
bereizketa hori da zalantzan jartzen. Orduan, fokua jarri behar da baliotan. Diskurtso multikulturalista, ez? Imanolek inoiz kritikatuko zuena, funtsean hori kristautasuna da, baina ez du zalantzan jartzen atzean dagoen markoa. Besteare lagundu behar da, baina nor da bestea. Alizara eraikuntza hori elikatzen. Orduan, hemen, nik egingo dut azterketa oso harin bat, baina egin beharko litzateke, hemengo belaunaldien, frankismoko belaunaldien, trantzizioko belaunaldiaren, gero demokraziaren, belaunaldiaren balioak, familiareduarekin lotuta, eta zeintzuk diran, eta horrek politikan daukaten traslazioa. Ba, ni ez nahi zorretan sartuko. Ni interesatzen zait, guzti hau kontuan hartzen ez duen eskerrak, razionalismoan erortzen da, basikamente. Eta esker klasikoak ez du pentsatzen jendeak badaukagula zentzu bat, prekonzientea badauzkagola balio batzuk, ez direla arrazoiketa baten ondorioz, sortuak, baizik eta bueno, bizipenen, praktika sozialen eta barren bidez oso gotortuak dauzkagun balioak direla, eta balio horiek gero diskurtso politikora eramaten direnean debatea superficiala edo izaten da, ez? Ba, esker klasikoak pentsatzen du, bueno, egiak egingo gaitu libre, hau da, errealitatea edo Lakoffen hitzetan, si nosotros le contamos a la gente los hechos, como la gente es básicamente racional, todos sacarán conclusiones acertadas. Bueno, nire interesatzen zait razionalismo hau, eta razionalismo hau bi adar dauzka. Imaginatzen dugu errealitate bakarra dagoela, errealitate hor dagoela, eta hizkuntzak errealitate hori atzematen duela. Eta orduan, badaudela, arrazoi desberdinetatik, kontzientzia handiagoa daukan jendea, gure ustez, ez normalean, eskerrak kontzientzia handiagoa dauka, eta ezik eta maila baxua daukanak edo... kasunetan azkeneko hauteskundekin lotuz, zuzenan esan da, jende hori tontoa dela, peperi bozkatu diona. Engainatua dagoelako, komunikabidek engainatzen dituztelako. Nik uste, ez dugula horrela enfokatu behar, hori, hain zuzen, ari garelako errealitatearen ikuspegi honekin. Eta errealitate bakar hori ez dago. Badaude, errealitate hori ulertzeko markoak, balioak, eta horiek dira disputatu behar direnak. Ez dakit ulertzu den razionalismoaren hau. Bueno, Gramsciak azaltzen du, ez? Gramsciak esaten du, errealitate bakarra dagoenaren sinesmenak dauka jatorri erlijiosoa, ez? Erlijio guztiek erakutsi dute naturak, unibersoak, jainkoak sortu zituela, ja gu jaio ginenan, ja gauzak bazeudela hor, kontzeptuak, errealitatea, dena izendatua, guk topatu genituela horrela, eta hori sinesmen oso sustraitua da. Denok sustraitua duguna, eta kasi barregura ematen du esatea errealitatea zela existitzen, ez? Postmodernokeri bat. Baina ez, errealitatea ulertzeko, horrek ez du esan nahi, ja, bueno, hori ez nahi sartu, baina guztia balio duela, eta edo zeine, ez, bueno, ero badaude irizpideak, errealitate hori esplikatzeko. Zentzu komun hau egiaren bi 19. mendean bi teoria nagusi egon dira, ez, egiaren teoriak. Batetik, hau dator marxismo positivistatik, Engels eta Leninetik, eta gero bestea da pragmatismoarena, eta da William Jamesena. Eta William Jamesen kasuan utilitatearekin lotu zuen egiaren egia, bera. Orduan, utilitatea ez da pragmatismoan instrumento bat gizakitik kanpoko egi bat konstatatzeko. Da, utilitatea bera da egia produzitzen duena. Oda, utila zaigulako eraikitzen dugu mundua horrela. Hori Nietzscheren tesia ere bada. Marxismo positibistaren txat, positibista horren txat, 19. mendekoaren txat, gizakiaren praktikak ez du egia sortzen, baizik eta konstatatu egiten du. Praktika batek konstatatzen du, ero gezurtatu egiten du. Orduan, gizakiaren aktibitatea
teoriaren errealitaterako aplikazioaren egia neurtzeko hori da kriterioa, ez? Orduan politika baten exitoak neurtzen dira, osea, politika baten exitoak gure politikaren ikuspegiaren egia jartzen du agerian eta alderantziz. Nik uste dut egiaren kontzeptu honekin eta realitatearen kontzeptu honekin operatzen jarraitzen dugula. Bat, galdera da, ez? Zergaitik bozkatzen du langile batek, egon den ustelkeria kasu guztiarekin, alderdi popularra. Aurretik aipatu dudan logikan, pentsatzen badugu, bueno, hori, engainatua dagoelako, bada, azken finean badugula, ez naiz gehiago errepikatuko, errealitate objektibo bat dagoelaren ideia hori. Eta ez, errealitatea bera marko prekontzienteekin ulertzen dugula, eta gertaera bat izan edo beste, gure markoarekin esplikatzen ez bada, erlatibizatzera jotzen dugu, hori abertzalek ere egiten dugu, mundu guztiak egiten du. Interesatzen zaigun gertaera, erlatibizatzera, ero gutxi estera jotzen dugu, gure markoan sartzen baldin ez bada. Gabilondok aipatu zuen atzo, beldurra ere motibo bezala. Eta, bueno, nik esango, bai, beldurra da, baina ez da ere, ez bakarrik beldurra, ez? Jendeak bozkatzen du bere identitatea. Bozkatzen ditu bere balioak errepresentatzen dituen hori. Orduan, ez dago errealitate bat eta bakarra, eta ez bakarrik ez dago errealitate bat eta bakarra, hori da errealismoren lehenengo zatia, errealismoren bigarrena da, gizakia ez da razionala, daia esan dut. Guk ulertzen dugu gizakiak, guk geuk, razionalki heltzen garela ondoriotara, eta kasu honetan horregatik ematen digu hainbesteko garrantzia kanpainetan, ba, kasu honetan jendeari hurbildu, jendeari gauzak esan, azaldu, ohartu gabe horrek berak ez duela, eragin mugatua daukala, ez? Egiten denean, paradigma razional batetik, hau da, guaz azaltzera benetan errealitatea zein den eta konturatuko dira, esango diegu berriz ere. Ez da hori, horrek badauka bere muga, ez da hori. Eta dator gehiago politika gaur egun irrazionalaren esparrua dela. Bueno, orduan, honekin atean nahi duen ondorioa da, marko hietan fijatu behar garela, diskurtso batzuk, ja, marko batzuk aktibatzen dituzte gure burmuinean, eta orduan, diskurtso batzuk, ja da, marko zaharrak elikatzen baldin badituzte, derrigorrez berriak sortu beharren gaudela. Eta hori da erronkan ikuste askapen mugimenduarena. Bueno, nekin hau sarrera bat izan nahi zuen, ja denbora desiente hartu dut, nint esatzen zaidana batez ere azken puntuak dira. Nuen markoena eta zentzuen askotan aipatu dudan, ez hemen diketan dik, azaldu nondi datorren nire ideia. Zentzuaz hitz egiten gaude, la txalapartakatea zuen liburu horretan ikitze egiten nuen artikuluan, ezker abertzaleak edo askapen mugimenduak 50 urtetan garatu zuela nire deitzen nion erresistentzia espiritu bat, baina funtsian da mundua balioztatzeko, mundua ulertzeko, ikusteko ekosistema bat. Ekosistema bat, gainera egon den tragedia guztiarekin, are ekosistema hori oso gogortua izan da, oso gogorra izan da, nik ez dut ekosistema hori kritikatzen, gaur egungo betaurrekotatik, olako borroka tragiko baterako segurazki behar dira alako identitate zurrunak, baina bai, nik egiten nuen azterketa hau pentsatuz gaur egungo testu inguruan identitate horrek bermoldatu behar zuela. Eta hortik nik ateratzen nuen konklusioa zen azken 5 urtetan, abertzaletasunaren baitan, batez ere eskape mugimenduaren baitan, ematen ziren eztabaida gehienak, ez zirela razionalak izaten ari. Baizik eta gehiago zerikusian diego zutela identitatearekin. Eta de hecho, irakurtzen baldin baditugu disidente bezala izendatu ditzakegunen hitzak, disidente ez dakit nola ditu, oso argigarria den gauza bat esan zuen elkarrizketa baten, eta esaten zuen batek gu gara herri batasunak historikoki izan duen diskurtso eta jarreraren gehien hurbiltzen garena.
Oda hor identitate arazo bat dago, eta hor dago identitatearen mantentzearen nahi bat. Dago krisi bat, identitatearen galera bat, zentsuaren galera bat, eta azken urteetan, bai, noski egon dira debate politikoak, baina batez ere mina ekarri duena nik uste dela identitate honen galera edo erlatibizatzea. Azkenean, berrogeita mar urtez, olako borroka tragiko baten baitan, garatu diren pentsamolde horiek, nolabait, ez dira osatzen dute olako norbera zer den hori, ez? Identitate kolektibo bat zentzua ematen dion, eta zentzuak apurtzen direna normalean krisiak hartzen dute, eta hartzen dute erreakzio bat, edo egokitzen zara beste zentzu batera, edo beste... Ba, bueno, hori ere ez naiz gehiago luzatuko hor dago artikuluan, liburuko artikuluan, espero dut egun ematen, eskegitza. Orduan, bueno, honekin bukatu nahi dut, hori, dago pizka bat, derrota politikoan bukatu den olako nostalgia bat, ez? Eta gazteek seguraski daugatu olako bizi izan ez duten horrekiko nostalgia bat baita ere, izan etokatu zaie gestionatzea oso garai kaskarra gazte bat entzako, eta dela bakea gestionatzea ez da bat ere erakargarria. Ez dut esan horrekin gerra zentzu zabalean ulertuta askoz erakargarriagoa da. Orduan, bueno, nik hor liburu horretan hitz egiten nuen eskema eta espiritu horretaz, eta horrek zeuzkan eskema batzuk eta nire ustez batzuk agortuta zeuden. Bat aipatu dut, eta hemen ere ez dut justizia egiten badakit, berrogeita hamar urtetan, abertzaletasunaren baitan, askapen mugimenduaren baitan, egon dira jarrera eta pentsamendu anistasun izugarria, baina gero niri interesatzen zait oraindik geratzen den arrasto hori, eta ikusten dut, pentsa baino gehiago dagoela iruditzen zait. Orduan hor fokua jartzea interesatzen zait. Batez ere, krisi honetan ez daipatu, olako munstroak sortzen dira, eta munstroa ez bedi ulertu. Gartziren ez, munstroak sortzen dirala krisi garaietan, eta gizien den, zita, eta ez ditut aipatuko, baina badago esker infantilismo hori, nik uste dut guk nahi baino gehiago. Guk neurtzen dugu razionalismo edo infantilismo hori talde batek daukan indarraren arabera. Eta nik uste neurtu egin behar dela esaten diren ideiek jendartean duten, sortzen duten onarpenaren arabera. Eta nik uste nahikoa ideia horrek atzean duten zentzu komuna nahikoa zabaluta dagoela. Eta ideia horiekin esan nahi dut infantilismoaren adibide bat, ez? Esaldi bat, ez, botatzen da. Euskal Herria konkistatua izan zen, eta beraz, aski izateko eskubidea dauka. Hori, esan dezake batek, eta nik esan dezaket ere, teorian, onartzen dugulako, baina hori benetan sinisten duenak, errealitatean aplikazioa daukala, ari da erortzen infantilismo totalean, ez? Teoria maian ados egon gaitezke, baina errealitatean izan daiteke absurdo total bat, ez dago lako etxerik zer berreskuratu, ez dago, orduan, berria eraiki beharren zaudenean, eslogan horrek funtzionatzen du, politikan aplikazioa badauka edo ez, edo jendeak konbentzitzen baldin badu edo ez, hortik, eta honek ere erakusten du, artikulu horretan lantzen duan beste ideia bat, eta da, nazioaren ikuspegi finkoa oraindik nola daukagun, ez? Eta ez, nazioa egunero eraiki eta deserekitzen den zerbait bezala, eta estatuarekin berdin. Adirudi hor estatua noizbait egon zen, nazioa hor noizbait egon zen, berreskuratu, ez da zer berreskuratzen, gauzak eraikitzen dira egunez egun, eta deseraikitzen dira, eta zu partitzen zara, zure eraikuntza momentutik, eta ez, bueno, egongo balitz lege bat, esango lukeena, eta bihar bertan aplikazioa izango lukeena, eta guk demostratuko bagenu, hau, posible balitz, hori, estatu bat izan genuen, eta bihar bertan egiten dugu, hori argi gera dadila. Baina, zinezkoa denez, olako esloganetan geratzen gara, independentzia, bestea demokraziaren abia puntua, independentzia ez dakite bihar
denok egingo bagenu, denok ez bagina jungo, denok, bueno, hori, denok beti baldintza gaiak, denok egingo bagenu, ez, partitu behar dugu, nortzu gauden, zein dan testu ingurua, zein dan, eta gizartea kontuan hartu inbar da. Oda, olako iraultzaile ilustratuak ez dute kontuan hartzen gizartean hegemonikoak diren ideiak, eta badakit haientzako mingarria dela, baina onartu inbar dira gizartean hegemonikoak diren ideiak, eta hori buelta eman. Azkenean da, guretzat evidentea dena, bentsatzea jendearentzat evidentea dela. Ez? Eta hori, adibidez, eskapen mugimenduak egindu azken lau urteetan. Krisi sakon bat egonda eskubideen galera izugarria, eta independentismoak egin duen ariketa ondorioa da, bueno, euskal estatua da gizartearen eskubideak eta duintasuna babesteko ondorio logikoa. Ondo, berak atera du bakarrik ondorio hori. Gizarteak atera behar du, hori da, hor dago koska. Gizarteak atera behar duela ondorio hori, eta ez guk, ez dugun aztu behar, ondoria guk logikoki, eski hau logikoa da, ez? Hemen ez dago zer eginik, ba, hau da beste bidea. Bueno, jendeak ez badu ondori hori ateratzen ez da, ez tontoa delako, ez engainatua dagoelako, agian, Euskal Herrian, badauzkagu lehen aipatzen dituen marko sakonak, baditugu gatazkak eragindako oso bloke zurrunak, kontuan hartu beharko genituzkenak, eta pentsatu hau ez dela konponduko olako ondorio logiko baten bitartez. Inkluso, arrekoguneko Podemosen porrotaren ondorioz, ez dezagun atera ondorio azkarrik, esanez, jada jendea konturatu da, hemen konponbidea euskal estatu batek tiratorrela, eta, bueno, nik ez dut uste jendeak ondorio hori atera duenik. Ondorio hori ateratzera behartu beharko da. Eta hor badugu Kataluniaren ideia, ez? Nola behartu? Beste ideia bat. Eraginkortasunarena. Lehen aipatzen nuena, beti aipatzen da, abertzaletasuna kontuan hartu behar duen irizpidea dela. Proiektu politikoa egikaritzeko, ez? Baina hau obiedade bada. Hau da, evidentemente. Galdera da, zeren inguruan edo ze aldagai hartu behar diren kontuan proiektu politiko bat eraginkorra izateko gaur egun. Horretarako behar da soziologia minimo bat, jakin behar da diskurtsoak nun asentatzen diren, nun diskurtso hegemonikoak non solidifikatzen diren, ze esparrutan. Jakin behar da ze momentutan gauden, hor populismoaren momentuan gaudela, zuen gabilondo katzu eta nia doz nago. Eta iraginkorra izan nahi bada, pues, gaur egun balioetan eta ideietan eragin behar da. Eta hor dago, adibidez, gaur egun feminismoaren balioa, ez? Familiaren, famili hegemonikoaren balioak irudia zalantzan jartzen duela, generoarena, heteroseksualitate normatiboarena, guzti horrek ideietan eragitea ezinbestekoa da gero proiektu bat eraginkorra izateko. Beste punto bada, konfrontazioa, atzo Unai Apaolazak aipatzen zuela, konfrontazioa leku egokian planteatu behar da, ezta? Horretarako identifikatu behar da non planteatu, eta hemen nik uste badagoela beste ideia bat, espiritu zaharrekoa, eta da, tresnak helburu bezala hartzen dituena. Da, konfrontazioarako tresna bat, eta tresna bat da, eta tresnak dira erabilgarriak batzutan, beste batzutan ez, desobedientzia da. Konfrontazioa leku egokian planteatzeko, desobedientzia planteatzen denean, jakin egin behar da, konfrontazioa leku baten planteatzen dugunean, horrek ekartzen duela atzetik diskurtso bat, hau da, borroka eramaten duela eremu batera, adibide batekin. Desobedientzia aplikatzen baldin bada, banderen, kurriñaren aferan, horrek atzetik ekartzen du, banderen diskurtsoa, identitatearen diskurtsoa agian, gure herriari interesatzen esaiona eta eskumak erabili dezakeena gure proiektu politikoa estaltzeko edo aitzakia bezala, ez? Orduan, ondo adibideak jarri behar dira eta non bilatu konfrontazioa. Konfrontazioa guk irabazten, ateratzen garen lekutan eta euskal gizarteak lehen esan dudan ondorio atera dezan, gure ondorio berdina atera dezan, hor bilatu behar da konfrontazioa. Euskal gizartea
du gaur egun pertsepzioa, gaur egun gostatukoarekin orokorrean, ondo bizi dela, pertsepzio hori da aldatu behar dena. Eta horretarako, pues, bilatu behar dira konfrontazioaren gune egokiak. Horrekin batera, badago kontuan hartu beharreko beste bat, eta da protesta zikloena. Protesta zikloak esan nahi du mugimendu politikoak abiatzen dirala, Kataluniaren adibidea jarriko dut. 2008an, 2009an, ezakit, diadan 20.000 persona, urrengo urtean 800.000, urrengoan 1.000.000, urrengoan 1.000.000 800.000, 2.000.000, mea gero berriro bera. Hori protesta ziklo bada, horrek bere diskurtsoa dauka, bere gu eta haiek dauka, eta zan nahi duana da, kontuan hartu behar dela protesta zikloek badauzkatela gorakadak eta berakadak ondoren. Eta orduan, jakin egin behar da noiz gauden olatu batean eta olatu hori aprobetsatu momentuan zerbait kristalizatzeko. Pentsatzen badugu gizarteak bizi daitekeela etengabeki mobilizatuta, gizartea momentu baten etxera bueltatzen da. Deskantxura eta nahi du emaitza bat lortu eta hori izan daiteke agian Podemosi gertatu alzaiona. Hemendik aurrera ez dakit. Hainbeste generatutako olatu horrek ez baldin badu lortu emaitza hori, agian oraindik beste lau urterako mandezak, ez dakit. Edo etxera jungo da jendea, edo ez. Bueno, pasatu behar dut dana aurrera. Metafora zaharren agorpen baten aurrean ere bagaude. Eta oso fetitxista gara itzekin, eta gure oso fetitxistak izan gara, eta, bueno, adibide bat jarri nahi dut hemen, ere, esker eskuin metaforak, ez? Guretzako oso errealak direnak, adirazten dutenak, eske, Partido Socialista ez da eskerra. Bueno, ez, baina, Estatu Espainolean bipartidismak funtzionatu du eskema honekin, esker eskuin, eta esker eskuin horrek basikoki izan du PSOE hemen eta PP hemen, guk nahi edo ez. Banda, ajedreza, tableroa dago markatuta, eta zuk bi aukera duzkazu eskerrak egin duena edo saiatu disputatzen kontzeptu horrek eta zure esan naiz betetzen, ez gu gara eskerra, eskerra hau da, ikusi da horrek ez duela inongo emaitzarik izan, edo aldatzen duzu tableroa, eta Podemosek egin duena, ba, los de abajo y los de arriba, ez? Adirudi dela onlako, nik uste hain zuzen, zentzuaz lehen hitz egiten genuen, ez? Eta eskerra oso identifikatu egon da alderdi batekin, eskuina beste batekin, eta hor langileak eta egon baldin badira zapalduak, asko zo beto, ez? Adierazten duela, eta inkluso maten duela aukera gehiengoak lortzeko, goi behe horrek. Azkenan ez du gaztu behar, metaforak dirala, hau da, iraultza frantxesean, Asamblea Nazionala eseri, konstituzio idazteko eseri izanean, eskerrean eseri izan Girondinoak eta eskuman Jakobinoak, ez da. Akero izan du, bere, ibilbidea bi kontzeptu horiek, baina kontzeptuak pixka telastikoki erabiltzen jakin behar dugu, eta esain beste, eta horri ere identitatea berriro. Jendeak esaten dizunan eskerra ez, bere identitatea ikusten du arriskuan ez, ni eskerra naiz. Nire bandera republikarra, orain ari naiz Espainiar estatua hitz egiten, eh? Baina Euskal Herrian berdina gertatzen da. Hemen euskan beste hainbat puntu, baina ez duka denborarik. Zein da momentu politikoa? Hemen badaukat azterketa bat egin denbora ematen, belaunaldiena, baduzkagu diktaduraren belaunaldien hasitako eta horko iruditeren hasitako hainbat 4 milioi, gero autarkian 9 milioi, bueno, ez naiz hartuko soziologia pixka bada. Ez nahi duena hemen da, bueno, badaudela blokeak, guk nahiko genukenak baino zurrunago. Badaudela ikerketak, adibidez, bi hauteskundetan boska ematen ez duenak ondoren ja abstentzionista kronikoa bilakatzen dena, eta lako, zinutolako gauza kontuan hartu behar dira. Kontuan hartu behar dira, aurrekin lotutako balioekin eta guzti hori soziologia pixka bat behar dugu badiru dielako nik bilduk irabazi zuenan baziru dien atera zirela, txisteratik 1.000 bilduko berri gizarte aldatu zela eta badago errealitateak erakutsi digu ez hor badagoela oso astiro aldatzen dela gizartea oso bloketan dagoela, kostatzen dela asko gizartearen sektore batzuen
pentsaera aldatzea, beste batzuk ez direla sekula aldatuko. Niri opari baten eta modu politenan Espainiar estatua saltzen badiat ere sekula santan ez naute erosiko. Ez da zerbait razionala, independentzia naiz eta independentzia nahi dut. Orduan hori kontuan hartu behar dugu. Espazio hori, bazegoen artikulu bat, FAESeko hierak esaten zuen la venganza de Euskadiko Ezkerra, hain Podemosen agerpenarekin, ez. Kuriosoa, bueno, baina pizka kakotxartean arrazoi zeukan, zela aldatu inbeste gure gizartea, ez. Oso gizarte zarkitu daukagula, hor gehiago kostatzen dela marko aldaketak egitea, eta, bueno, funtsean hori, proiektu askatzaile bat egin nahi badak gauza hori kontuan hartu behar dira. Ez, badaki badirudi ez, hartzen dituzu hauek eta jo, badirudi ez dagoela nun sartu edo nun, bueno, badaude, badago nun eragin, noski. Horrekin, bueno, bosgarren, laugarren punto, protesta ze zikloan gaude, ze momentuan gaude, gaude ziklo populista batean. Guk erabili dugun ardatza, errealitatea esplikatzeko, krisia edo adierazlea izan da Euskal Herria versus Estatu. Horrek ez du funtzionatu. Jendea eta goikoa, jendea eliteak inposatu da eta horrek funtzionatu du. Eta da, hain zuzen, 2007-tik aurrera sortzen den, krisitik aurrera sortzen diren mugimenduei behiratu behar diegu, ez? Jakiteko ze ziklotan gauden eta ikusten badugu sintagma 15M, Occupy Wall Street, mugimendu fascista baita ere, mugimendu populistak dirala. Eta populistak dira zentzu batean, ja ez dute artikulatzen esker independentistak egin duen bezala subjektu desberdinak gauda, langilea gaude, ekologistak, euskaltzaleak, ez. Herria dago, hemen ez dago a priorizko subjekturik artikulatzeko, hau da, gu oraindik gaude akumulazioaren logikan. Ez bakarri diskurtsoan baizik eta EH Bildu akumulazioaren logikan eraikitako zerbait da. Podemos ez, haunke azkenekotan saiakera hori egin dute eta ez dakit horrengatik edo beste zerbaitengatik aski atera zaien. Orduan, mugimendu populistak egiten duena da herria aldarrikatu eta komunaren ideia, komunean daukaguna eta antagonismo bat eraikitzen du herriaren eta bestearen goikoen, eliten, gu ez guk oligarkia gu beti hitz konplikatuak erabili behar ditugu berdina zeteko. Ez da gizabaitik. Eta hor badago beste egiteko bat, eta da, gure hizkuntza aldrebesatu hori, akademiko hori, pixka bat bajatzea. Ez erre bajatzea, parkatu. Ariketa bat eginez, beste hitz batzuekin, edo zeinek ulertu gaituen hitzekin, berdina zatea. Hori da zaila dena. Errezena da, borro, eta horriko txosten baten baitz potoloak erabiltzen inork, nik amargaren horrian ja, paso egiten dut. Orduan, populismo honek, karo, aurreko identitatea nitzen kudeak eta hori ere, kapitalismoak horri Manuelen lana suposatzen dut sartzen dela, kapitalismoak zurgatu egin du, ez? Identitatea anitz horiek, eta paradigma berri honekin aukera sortzen zaigu ezkerreko mugimenduei gehiengoak sortzeko. Hor nik beste galdera bat, ez dakit, zalantza dukat, subjektu iraultzailea edo gaur egun horrela artikulatu behar dugun guk ere. Zene moduz da, denboraz, ustu ez da. Nago pasatzen ez dakiteko erenta izaten nahi zen ere. Bueno, azken proposamenei pixkate heldu nahi nien, eta gero hiru ideia nola jarri martxan prozesu independentista bat, metira la piztina. Beti gau da, usnarketetan, bueno, non baitetik abietu berko da, ez da. Baude, bi proposameni trampak pixkate ingo du, trampak txillo. Imanol eta Unai eta Gabilondo eta Podaka. Razionalistak eta irrazionalistak. Bueno, nik uste biak bataragarria dirala, baina esaten danean eta pixkalko katzeko azkeneko abertzaletasunetik independentismora igaro behar dela eta abertzaletasuna
desagertu edo pasatu behar dela izatera beste arrazoi bat beste batzuen artean, hau da, ni izan daiteke independentista, arrazoi ekonomikoen gatik, dena delakoa. Agian banalizatuko dut pizkat pentsamendu hori eta barkatuko ditu naik edo Imanolek, baina honek kontuan hartzen ez duena da, abertzaletasuna bere horretan eraiki baldin badugu modu ertxi batean, dagoen bezala aspiratzen baldin badugu arazo berdinekin jarraitzen dugula da. Eta nire tesiarekin koherentea banaiz eta nazioak eta abertzaletasunak pisu handia baldin badaukate jendea mobilizatzeko, abertzaletasun hori ere berridatzi egin behar dela. Edo nazioaren berridazketa, edo Gabilondok egingo diguna horrengo urtean, hori ezinbestekoa dela. Alegia, eta adibide bat jarriko dut nik, aterazenean Katalunian, Sumate mugimendu bat aterazen, suposatzen zen Espainiar nazionalistak zirala, baina Kataluniaren independentziaren alde zeudela. Dolako, bueno, Espainiar identitatea zeukaten eta Kataluniaren independentziaren aldekoak zirela. Nik ulertu nun klabe razionalistan, hau da, badago interes bat noski ekonomikoa. Nik ulertu, bueno, joe, momentua krisi aldu da, aurkeztu zaie beste proiektu bat, Espainiar nazionalistak edo identitatea daukate, baina orain independentziaren aldeko apustua egiten dute. Nik uste pixkat ekibokatua dela irakurketa hori. Eta gustatuko litzake jakita eta ziur nago jende horrek nazio katalanean izan duen harrera eta azkenan txertatu egin dela, ez, Kataluniako naziora. Eta horrek agian nire ustez pisu gehiago daukala arrazoik eta huts batek baino. Hau da, guk nahi baldin badugu konbentzitu nazionalista ez dena, arrazoi hutsez zail xamar izango dugula. Eta egin beharko duguna da gure nazioa inklusiboago eraiki, hori izan nahi dut. Hau da, irrazionalaren bidetik joan, arrazoiaren bidea hori ere, horretik izaten duen bateragarria dela. Osa, hori ere landu beharreko eremua da, baina kontuz horrek gero beste landu ezean frustrazioak hartzen duelako, badiduri delako, bostu urtetan, proposamen oso erakargarria egiten, da jendea ez duzula erakartzen, da, nondago arazoa, hemen, borondate onarekin, borondate guztiz, jendeari azalduz, horrek hori da politika razionalista eta bere mugak dauzka. Bueno, azkeneko puntua orduan, usteko, ze nola martxan jarri prozesu independentistak? Prozesu independentista bat, gaur egun. Euskal gizartearen irakurketa soziologikoa, ez nahiz berriro, horretan luzatuko, konfrontazioa leku egokian planteatu. Konfrontazioa planteatzeko, jakinin behar da, Euskal gizartea ez baldin badago gure momentu berdinean, hau da, ez baldin badago indik independentista, eta arrazoiaren utxaren bitartez ez baldin badugu lortu berakartzea, biatu behar direla pertsepsio aldatuko duten txokeak. Nik imaginatzen dut, eta nik proposatzen dut, izan daitekela alde bakarreko espiritutik, baina alde biko proposamenak estatuari egitea, Euskal gizartan gehiengoak, gaur egun gehiengoak, nik uste gehiengo idea hegemonikoak badirela nahiko aurrerakoiak sozialki, eta erabakitze eskubidean aldekoak. Olako zerbait, momentu baten ez dakit nola proposatu, funtsian Katalunian gertatu dena, ez da, estatuak ez da inoiz demokratizatuko, ez du inoiz onartuko. Eta jendea konturatu behar da, oraindik estatutik ez dagoela biderik. Baina hori errealitate batek demostratu behar du. Hau da, Katalunian federalismoa konturatu zen, zan ziotan, ez. Guk, orain atzera begira eta después de visto todo el mundo es listo, baina Ibarretxere planarekin agian apostu hori egin izan bagenu, agian ez dakita hori momentua zen, baina etapa hori erregen ezaken garai hartan. Ez gure, ez nire proiektua zelako, baizik eta soberania konpartitu bat, ez du ezako Espainiak inoiz onartuko. Handi uste zolako gauza karamelo batzu dira. Euskal gizartaren pertsepsio aldatzeko, nire uste zolako zerbait planteatu daiteke. Hori planteatzen den bitartean, ezinbestekoa da proiektu bat izatea, eta hori izan dela urtetan ere
ere jende asko kulertu ez duena esan zaionan, bueno, baina Euskal Estatua da onena zuentz, eta ez dago, eta nun dago eredua, ze Euskal Estatu, non dago hori. Oda, Euskal Estatua plantatuta ere, jendea ez da, ez du saltatuko al vacío, ba, ezer ez baldin badago are gutxiago. Orduan, eta hor, nik eta uste dut ja onartuta dagoela, pues estatu horrek, txigora bera, bota behar dira, alako egitura, alako ideia oso orokorrak bota behar dira, gero jendea joan behar delako hori edukiz betetzen prozesuan, baina federala edo konfederala izan behar da, demokratikoa, soziala, nahi den bestea. Horrek, beste lan egiten dugun bitartean, erakarri dezan jendea, eta zentzen, hemen posible da. Eta gero beste gezur bat, beste borroka bat atzera botatzeko, eta da, hemen badirudi, Ezker Espainola dagoela erdigunean. Bateti daude, dago, Alderdi Popularra eta Alderdi Sozialista planteatzen estatu uninazional bat, autonomia estatutu bat, eta bestetik independentista. Eta hemen, baina hemen erdian dago daude federalistak ez. Ez dago inoren erdigunean, hemen bi proiektu daude. Baina bestea, bestea izan daiteke, gure izan daiteke, estatu multinazional bat, uninazional bat, federalista nahi dugun guztia. Nik uste federalismoa dela gure herriarekin bat egiten duen proiektua. Eta botatzen dut, hori proposamena egin behar da. Eta horrekin batera, hau da, konfrontazio ere moa esan dut proposamen taktikoekin, hau guztia batera jun behar da. Prozesu independentista bat martxan jarrita, gure esku dago, nahin guztia. Eta hori guztia enmarkatuko duen diskurtso berri batekin, ezinbestean. Nik ez dakit zein izango den. Hemen bota diren hainbat aldagai kontuan hartu beharko dira. Hori diskurtso berritu bat, konfrontazioa, proposamen taktikoak, jendearen pertsepzio aldatzeko, ez gure proiektua delako, baizik eta estatua ez delako demokratizatuko, eta herri proiektu bat izan, behingoz, zehaztu. Bide guztiak elikatuta, prozesuan jungo gara, kritika egiten eta zuzentzen zuzendu behar dena. Eta, bueno, hoxe, hoxe esan nahi, gauza asko saltatu ditu, sentitzen dut batzutan, ez badut lotura egokiagi, hoxe da. Eskerrik asko, Andoni. Goain galdera tarte bat zabalduko deu. Horrengo hitzaldira arte. Norra animatuko da, mikrofonu hartzen. Galdera edo, ez dakit, pixkate, argitasuna lortzeagatik. Gure esku dago prozesua, ez da prozeso irrazionala. Eta berez, nahiko sustraituta dago gizarte honetan. Horrek ez erran edo, gizarteak aldatu dula demokrazian modeloaiko percepzioa? Ia horrek ekarriko duen? Egin duen. Zera, sustraituta izateko, nonbait, baloren percepzio hori aldatuta izan direla. Irrazionala bada. Ezkerrak elementu irrazionala. Igual, ulertzen dugu gaizki irrazionala zer den, eh? Zer nahi dut, simboloak erabiltzen ditu, leku komunak erabiltzen ditu, jendea erakartzeko. Nire herrian, kantxa zati bada. Horrek simbolizatzen duen guztiarekin. Ez dugu baten kasta zati bada. Baina, izatekotan izango da, zera errazionalki erabilitako irrazionalak izan diren simbologiak, non bai? Baina, a ber, nago pixka despeso. Razional, nola zentzu? Razionalki erabilitako simbologia irrazionala. Bai, erabaki baten ondorioz noski, baina horrek simbola dira, irrazionalak dira, hau da,
erakartzen dute jende bat eta beste bat ez. Noski, erabakitzen dugu, bai baten biltzen gara, bueno, batzuta ez dakit gehiegi pentsatzen dute dugun, edo pentsatzen dugu, pargatu, hori ez dute zanai. Horrek, abertzaletasunaren betiko simbologia dira, kantari berari begiratzen badiogu, Euskal Herri bati hitz egiten dio, kanta horrek, eta zan nahi duena da, gero egiten dira, ez? Egiten diren hainbat ekitalitan, pues bai, kontuan hartzen dira beste herrialde batzutakoa. Espainiarenak inoiz, ez dakiz egaitik, estranjeroa beti inkluitzen dugu, baina inoiz ez Espainiako kulturak agian hor sartu beharko ginatek ere. Zan nahi, bueno, Senegal, bestea, Sahara eta... Baina simboloak dira, eta simbolo horiek erabili behar dira, horret daukate indarra, kantak, banderak, nahi den guztia horra usnarketa bat egin beharra dago. Nik ez dakit, nik lehen esaten nun simboloak horrek kendu inbar zirala, orain ez dut hori izaten. Ez kendu, ze horrek mobilizatzaia dira, eta baina bai berridatzi egin behar da nazio inklusiboago bat, eta orduan simbologia inklusiboago bat erabili behar da. Gure esku dago, baldin badago esaten, erabakitze eskubidea ez dela abertzaleen eskubide bat, baizik eta gizarte oso ari dagokion eskubide bat, pues orduan ze gizarte daukagun, gizarte horren simboloak erabili beharko ditugu estrategikoki bada ere. Nik orain arte galdera maltzurrak egin ditut, baina hau galdera katxondo bada. Ze, uste dut orain arte entzun duten, zera, ikustatuko litzaket testu guztia, zehaztasun guztiekin agurtzea, nire dut zait orain arte egindan analizirik onena zuria dela, diferentzia handiarekin. Zentzu agian oso pragmatiko batean, baina oso nahi dut zait zure analizia, batez ere testua, oza, bere osotasunen irakurtzea, irakurritak ero, egin bagen ukele hori. Eta, bueno, proposamena oso nahi duetzen zait. Eta horren, nire galdera da, eta guztet hau dela urrengo pausoa, ez da? Eta da, bale, estatu, zera, Euskal Estatu da nahi dugu, eta baina arti bilikia, ba, hori nola proposatu, ez proposatu, eta hori, baina, zuk esaten dezuna, eta da, horri zentzu bat ematen espadiogu, erakartasun bat ematen espadiogu, eta beraz, eduki bat ematen espadiogu, Euskal Estatuaren idea huts bat da. Eta ustasun horrek ez du erakargarritasunik. Eta nik uste zu esaten nahi zena da, erakargarritasun bat eman bartzaiolaz, de bestela eskoaz. Eurrengo pozo ez du gula emango, ez da? Eta hor dan, galderak atxonda zen, atzo lorearekin hitz egiten, eta da, hain zuzen, Euskal Estatua utxik dagoelako, beti galdetzen danean, eta zertarako Euskal Estatua, edo galderak erantzun klasikoa ematen da, ba, nazioa, bla, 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 edo erantzun berria da, hobeto bizitzeko. Eta nola hori ez dagoen artikulu datatu da, nik atzo esan nuen, eta okatxondio provokazio bezala botako ez, Euskal Estatuaren hobeto bizitzearen eredua, formulatu ez degunez, eta Donostian bizitzea. Hori da Euskal Herriko sektore askoentzako hobeto bizitzearen, ondo bizitzearen, ba, provintziak, Gipuzkoako provintziako, provintzia guztiak etorri nahi du Donostira eta burges Donostiar bat izan. Hor da, nire galdera da, jakina, espero dezagun, hori ez, bueno, edo igual hori ere nolabait erabili dezakegu, eta da, danok Donostiar pijo bihurtzea ere igual erabili dezakegu independentzian alde, baina nire galdera orduan da, nola bete hori estatu euskaldunaren proiektua, nola eman esanai bat, esanai erakargarri bat, eta betea, ez hutsa, baizik, eta betea, eta horrek sortuko duen eztabaida ezkera dos jarriko, ez da? Orduan, eztabaida hori nola kudeatu, hori pentsatu duzu? Bai. Alegia, nola ez bukatu Donostiar pijoa izaten? Hori da galdera, eta... Barkatu? Hori dela galdera, ez? Hori da galdera. Ez, baina nik erantzun espero, nu, ez galdera. Nik ezin dut erantzunik, ema. Galdera nik egin dizut, ez errepikatu galdera. Ados nago, ondo bizitzarena, adibidez, hori da PNV-ren markoa. Donostiar pijo burgesa izatea. Bai. Ordan, azkenean inkonstienteki, irrazionalki hori nahi dugu danok. Zagian, erakargarretasun hori birformulatu beharko dugu. Jolastu egin behar da, asko edukiz jantzi gabe, baina gehiegi ustu gabe. Ez unai duzu konkretatzea, ez da? Bota ditut, federala, eta... Esan nahi dut, federalaren ideiak adibidez, lurraldetasunaren korapilo askatzen du, egin handi batean. Hor badaude beldurrak.
que vienen los vascos edo PNV-ranea izan daitekena galtzarena gehiengoa lau herrik zer dakit. Herrialde bakoitzak kudeatuko badu bere burua, estatu bat izanik eta guztiak federazio batean bilduz, bueno, askatzen duzu nolabait, ez? Ez da, ni botatzen dut. A ber, hori baina nik uste hortik jun bar dela, hori ideia bat. Gero ni ere ez dakit, eske ez dakit benetan, buen bibi pues pizkat edukiz jantzi behar da, baina ez asko, eske hori izango nizuke. Orduan gauza konkretuak, baina nahiko orokorrak. Baina evidentemente buen bibir edo hori ez, porque hori ez da ezer, o sea, hori guztiok gaur egungo estatusak ere aldarrikatzen du. Ez dakit, hori da galdera, hori da galdera. Bueno, urrengoan egingo dugu beste ikastaro bat eta ez daukat erantzunik. Nirea ez, hori da. Ez dakit. Ez dakit. Enaiz, ja piztina nahikoa bota naiz. Beste galderaren bat. Piztina la bota da, espainola da bat. Andoni, herri askapen mugimendua aipatu duk, HBE aipatu duk, ezker abertzalea aipatu duk, eta ez dituk beste aukera abertzalen arteko beste aukera ideologikoak aipatu ere egin orain arte Donostiar tasun pijoarekin lotzeko PNV-a eta abar. Baina benetan hori horrela da edo ez dute papelik ire kanpo daude? Nik uste dut, ja, gaur egun niri interesatu edo zen zait, askatasuna nahi duen mugimenduari edo hor ikusten duela dela potentziala horrek egin behar duela besteari itxaroten baldin bagaude, zaigu hortik etorriko inongo proposamenik. Ez dut esan nahi horri kontuan hartu behar ez denik. Atzo esate baterako barkatu, eh? Josun Aristondok hemen bere burua independen... Josun, esan zuen. Independentistatzat, bai. Hori da. Orduan esan nahi du beste batzuk ere badaudela nolabait, ez dakinik. Edo ala itortzen dute, orduan... Nik ikusten duana da, hor argi daukat. Ez dela etorriko, hau da, badago ere hor beste sinesme bat, abertzaleak batu egin behar garela, oso sustraitua. Dakit, zematerainoko, nik ere ez dut kontuan hartu azken aldean, abertzaletasunak duen pisua, eta hortik, pues bueno, egon daitezke zalantzak, baina... Euskal gizartaren pertsepzio aldatzeko palanka, lehen esan dut ziklo desberdin baten gaudela, ez da etorriko abertzaletasunaren batasun batetik, baizik eta nire ustez gehiago paktu sozial batetik, ero. Hortik dago adostasunak bilatzeko erraztasun handiagoa, behar handiagoa, eta hortik beharra kontuz, ez dut esan da independentzia bigarren mailako asuntoa denik, baizik eta hortik askatu daiteke beste korapiloa. Hortik konfrontazioa bilatuz, guk betik nazionaletik bilatu dugu. Sozialetik ere bilatu daiteke konfrontazioa estatuarekin. De hecho, noski, hau ere kontuz, Nafarroan, ia da, Mazazpi foru lege atzera bota dira. Nikolako konfrontazioa bilatzen dut, baina atzera bota dira eta ez dira independentista berriak sortu. Nik pantatu dana hori da gutxi gora, bera, baina orduan da, gero nola kudeatzen duzun hori. Horrek esan nahi du, Parlamentu Naparrak edu lapiperri balio. Baina jendak ez du pertsepsio hori Katalunia izan zuten berdina joan, ni boska eman dut, eta menatzea botatzen diate. Baina Farroan hori gertatu da, eta ez dago independentista berririk nik dakidala. Orduan hori da, nola heldu horra, nola bilatu erako konfrontazio bat? Ez que, arrazoiak ezin badu egiten bere kabuz, eta olako gertaera utxu batek ere ez baldin badu egiten behar ditugu elementu guztiak. Eta nik esan dut, sozialetik etorriko dira. Orduan, bueno, batzen baldin bada, beste tradizio horiek batzen baldin badia, nik ez dut ikusten horre batzeko aukerarik dagoenik. De hecho, ez zait iruditzen hor bilatu behar direnik, hor bilatu behar denik akordioa, baina, bueno, tira, dakit. Bai, bueno, egunon,
Ni galdera mordoskin gonizuke, baina ez dut uste lekoa da nikan ez da ez dara momentuare, baina hor aipatu duzun horri lotuta, esan duzun mugimendu sozialetik etorriko dala askapena edo akordioa eta bar, eta nik... Akordio sozial bat. Bai, bai, baina daukadan percepzioa da, bueno, ni alderdi politiko bateko militantea naiz, orduan, bai, bueno, bestelako elkarte sozialetan eta banago, baina irutzen zait alderdi politikoek daukaten indarra, ezinbestekoa dela mugimendu sozial hori ere bai indartzeko, eta ikusi da ere bai, hainbat mugimendurekin ez da, alderdi politikoak sartu diranean askoz ere indar gehiago ukidutela. Orduan, nik uste ezinbesteko kontua da. Orain, adostasun hori, zuk aipatu ez dezun alderdi politiko hori, alegia Eusko Alderdi Jeltzalea, pijismoarekin edo lotu dezuna, eta ondara ibitarra naiz, eta ondara bin oso gustua bizi naiz, Donosti datortzeko asmoik ez daukat, baina ezinbestekoa dela alderdi politiko horien adostasun bat, momentu honetan oso zaila ikusten dudana, baina etorkizunean ezinbestekoa izango da. Eta bai adostasun soziala, baina alderdi politikoek parte hartuko dute, hartu beharko dute, bestela ez dutelako nahiko indar izango. Hori da nire irakurketa. Bai, nire evidentemente ez dudalako ikusten. Ez da borondate kontu bat gainera, baina ez dago borondateri, bueno, ez da... Ez da batzuen modelo soziala eta bestena desberdina da. Eta nik esaten dut, paktu soziala azpitik gora egin beharko delako, eta PNV-ren eskerrera dagoen konfluentzia horren artean dauden desberdintasunak nabaria direlako. Nik gehiago ikusten dut, sozialetik, jasartu garela, Podemosekin egin daitekeen. Baina, edozein kasutan, ez alderdien arteko paktu bat, baizik eta azpitik sortzen den behar bat, jendearen artean, zentzu komunekoa diren gai sozialak sinatzea, eta gero berdin zaitzea alderdik eramaten duen hori, estatuto baten forman edo dena delakoa. Baina, nik ez dut ikusten... Alderdi, gainera, alderdi delegatzen diegun momentuan, Podemosi ere pasatu zaio, herri mugimendua pixka bat berantza guten dira, ez? Orduan, bueno, ez dakit, hau ere nahiko berria da, eta bota dutola, pentsatu barreko da, gero bazkaltzen, eta... Dizut erantzun, ez da? Baina, ez gaude ados. Ez gaude ados, eta pasatzen ezer. Ez. Beste galderaren bat? Bueno, nik galdera txiki bat edo ohar txiki bat edo niri gustatu zatena, ez? Horregin duzu, nolabait, bi marko kognitibotik edo gatozela, ez? Jose aipatuz, kapitalismoa edo sozialismoa, kooperatibismoa edo gizaki egoista edo gizaki taldeari emana, eta hor bi familia eredu, ez da, bueno, eskuma ezkerra, ez da, ite esan liteke, baina, bueno, komunala edo konservadorea, beraz, familia eredu berri bat behar dugu, ez? Izan lehik, ez dakitzen baten inoko indarra daukan, nik uste badaukala, roan daukan ideia bat, oain june inzait, baina, estatu batutan, bueno, hemen katolikoa gara, ezagin New York irakurri duen Weberren la etika protestantei el espiritu del kapitalismo, nola ideia batzuek, ez, albidetu zuten ideologia bezala kapitalismoaren zako. Eta hemen, bueno, aztertu barko litzatek, ze familiare du katolikoa, ze balio dauzkan, horrek partido politiko batek edo politika konkretu batzuk legitimatzen dituzten. Nik uste denok dauzkagula, seguraski bi gutxienez familia eredu. Bat izango da bat estriktuagoa edo eta bestea ja gaur egun gaientzen ari dena, entzutearena. Baina, gaientzen ari dena, baina gero nik uste hor borrokan segituko dutenak. Orduan hor analizi polit bat dago egiteko. Nik ez dute egin. Baina, topatu nuen, pixkatelako fena irutu zitzaidan hemengoarekin lotura ere bazeukala. Bai, bueno, nik esaten izun da pixka bat lotzea gatik, eta zuk zeu gaipatu ezulako, ez? Feminismoaren, bueno, konkreturak herri eta feminismoak hain zuzen familia eredu berriak proposatzea ditu, eguneroko bizitzarako, eta horren estrapolazio batean baita ere
gobernantza moduak eta bai, bueno, bai, beste noski. Beste eredua da hor, ezta? Segurazki inklusibotasunaren bidetik gehiago. Bai. Aipatu dituzun bi hoiek funtzionatu izan dute. Horrek aldatzen du guztiz. Berbera, ikaragarrezko paradigma aldaketa bada, baina esta, igual hori da etorkizuna. Bai, bai, estatu batutako adibidea, honek lakofek oso korrelazio zehatz egiten du, esaten du. Familia estriktuaren irudia, aita da, esan da, daukana ongia eta gaizkia erakusten dio, autoritatea, zuko obeditu behar duzu. Osea, hori trasladatzen da estatu batuaken kanpo politikara. Hau da, bera da, aitak ez dio semeari esaten, ez dio galdetzen. Zaten dio nada, zu txarto portatu zara, obeditu, ala, gerra. Eta gero berak ere esaten du, marko internazionalean, nazioak pertsona hartzen dira, ez? Kontestu horretan, metafora askorekin zeharkatzen dela iruditeri hori, naziones amigas, naziones enemigas, osea, metaforak, familiaren ereduak, horratzean dagoen hori hori desentrainatu inbar dugu pixkat hemen. Bueno, besterik bada? Bueno, ba hemen utziko dugu, eskerrik asko Andoni. Eta orain, bueno, Idurre Eskizabel hemen dugu. Zer, galdera bat? Ah, bost minutu, bale. Bost minutuko tartea. Gabilondo jaunak esan duenez, eta...